Dona, konta iguzu, gure emozio hauek, ez ditugu ondo kudeatzen? Ez digu ondo erakutsi? Bueno, bakoitza berea, horrezin nahi sartu, bakoitza kudeatuko du berea, eta ez dakit ondo egiten den, ez? Baina bai esango nuke, orokorrean, ni beti egiten galdera, ez, nondik gatoz? Zer jaso dugu gure haurtzaroan, txikia garenean, eta hor mamia handia dago, ez? Ze askotan, nahi gabe, guk ere horrela ikasi dugulako, esaten diegu aurrei eta nerabei, eta ere beste helduei esaten diegu, venga, hori ez da ezer, venga, lasai hartu. Arrunta izango balitz bezala, o ezer gertatuko ez balitz bezala? Hori da, ez kezkatu, eta beti kontuan izan behar dugu ez dela berdina esatea hori lagun bati, hau da, beste heldu bati, edo aur bati. Ze aurrek sinisten dute behaien heldu erreferenteak esatenien guztia. Aur bati esaten baldin badiozu... Zehoz esaten diozu, eta behientzako zu ikur basea, eta orduan esaten diozuna barrenatu iten du. Hori da, guztiz. Kontu izan behar dugu ze esan da nola esan, segun segertatu zaien, ez da? Hori da. Ze guk esaten baldin badiogu aurrei, adar bakarrak existitzen direla, sinistuko dute. Eta esaten baldin badiogu tuntuak direla, sinistuko dute. Bai, esaten baldin badiogu gertatzen zaien hori ez dela garrantzitsua edo, venga, ez da ezer. Aurrea bizitzakin, sinistuko du, barneratuko du, eta horrekin egingo du aurrera. Orduan, ze gertatzen da, askotan gaur egun garen helduak, dagola oso definitua izan ginen aurreto den erabeengatik. Orduan, hor gertatzen zaiguna, barruan, ez? Esaten genuen emozio horiek ezagutzea, jakitea zer gertatu den, nola bizitzen ditugun oso garrantzitsua da, horiek kudeatzeko edo era polit eta goxe batean bizitzeko. Hori beti esaten du bai, ez da? Guk gaztetan izan gehan, nola pasara deun, zer gertatu zaigun, asko izango ala, heldutan izango gehan, da nola barneratuko ditugun gauzak, ez da? Hori da, eragina handia daka. Ez da, nik beti esatet ez dela determinantea, ez da matematika. Bai, dana ikasi alda, eta dana hobetu alda, baina okerture bai, ez da? Normalian okertu. Bueno, denetari dago beti, ez? Bueno, eta zure eginkizunera nola da? Nola terapeuta sistemiko nola kudeatzen dezu? Nola... Jo, ni iritsi naiz terapeuta izatera nola baitu da. Terapeuta moduan lan egitea pixkat era organiko batean. Ni hasi nintzen... Nik beti esatet, 19 urte nitula, olako krisi potente bat izan nun, zeina nik nere buruari esan nion, dona, edo zerbait egiten dezu, edo horrela gaizkizoaz, ez? Emozionak oso era bizian eta bortitzean bizitzen nitun, eta desajuste handiak nitun, ez? Orduan, horre hasi nintzen irakurtzen emozioi buruz, pixkat psikologiaren munduan barneratu nintzen nahi gabe, eta ikasketa oso handia egin nun nere bizitzan, ez? Aldaketa oso handia, hasi nintzen ezagutzen zer gertatzen zen nere barruan, eta niretzako klabea izan zen, nik esan nula, ostra, ez nago eroa. Eta gertatzen zaidana badu oinarri bat, ez? Bere zentzua da, kara, ez da? Badaude emozio batzuk, badaude bizipen batzuk, zeinak eragina duten. Orduan, 26 urtekin hasi nintzen formakuntzak ematen. Nik egin banu bide bat oso esanguratsua, mundu guztiak egin dezakelako, hori da nire sinismena, ez? Mundu guztiak aldegula garatu gure kontzientzi eta adimen emozional hori. Orduan, hortik, formakuntzetatik, jendeak ere formakuntzeta gero esaten zian, jo, edo, niri hau gertatzen zait, kasu pertsonala kontatzen zizkiat, eta hor bide laguntzan hasi nintzalarik, terapia munduan sartu nintzen, ikasketak egin nituen, eta hortikan terapia emozional sistemikoaren kontzeptua edo oinarriarekin egiten dut lan, dela pixkat emozioak hartzen ditut kontuan, eta sistemikoa da gehien bat kontuan hartzea gure harremanek, gure bizitzan eta bizipenetan duten garrantzia. Eta horiek kudeatzeko eta ordenatzeko, teknikak eta tresnak daude, eta pixkat hortan egiten dut. Oso garrantzitsua da hori ondo kudeatzea, ondo laguntzeko, ez da? Osea, ondo eramateko bizitza alegia, ez da? Eta nola, zer bihar du jendeak, zertan laguntzen dezu gehiena? Zertan dezu horre, zer aldela zaila. Bai, zaila, ez da? Segun zenei, eta segun nola, ez da? Baina, egungo da, ez da? Gehienetan batzuko, ez dakit, honekin iten deuan kasartu, o beste hontan, o fijatzen gehiagi bestiak zezateguen, o bestiak zezateguen, enbede gure barnia ikusi, ez dakit. Bai, denetegi dago, nik azken aldian bai fijatzen naizela, asko egiten ari naizela lan, pertsona ezberdinekin, baino adibidez, eta hau beste batzuen artean, baino harreman gatazkatsua dutena, amarekin... Harreman bikotian, o etxian, o amarekin? Amarekin, behaien jaiotzeko amarekin, edo agian aitarekin, edo guraso eta alaba edo semearen harreman hortan gatazkak,
desajusteak, desorekak egon direnean, batez ere haurtzaroan eta nerabezaroan, etortzen zaizkit helduak eta aurrak ere bai etortzen zaizkit lan egiten dudalako aur nerabe eta helduekin, pixkat horrekin lan handia egiten dugu. Gero, helduak etortzen direnean, askotan da, begira, lagunekin edo bikotearekin, bai ditut gatazka hauek, pixkat eguneroko gatazkak ditugunak denok edo iai gehienok, baina oinarrira juten garenean horrik ikusten dugu gatazka handia.